Ziko gara, Lorezainean grebagaz, eta herrian dagoen egoeraz. Lau hilabete pasatu dira, Lorezainak greba hasi zutenetik. Lau hilabete luze eta begiristako ondorioekin. Herritarrek ezin izan dute gure herriko igerileku, lorategi, parke, kirol instalazio eta gozatu ari zen. Eta egoera gaiztotu egin da. Espaloi, ibilbide, ezarleku, txakurtoki eta beste leku askotan arazoak dauzkagu gaur egun. Bistan dago, eta denon nagoen ere, herriaren egoera tamalgarria. Uztaileko osoko bilkuran, diskurtso luzea egin zendun, eta gero, sare sozialetan eta egunkarietan ikusi zaitugu erantzukizuna beste batzuen gain jartzen. Kontua zurekin ez balitz bezala. Ordua da, egoerari aurre egiteko. Eta herritarrei zerbitzu guzti horiek eskaini ez izana udalaren erantzukizuna dela onartzeko eta pausoak emateko. Udal zerbitzuak dira herritarrei ukatzen zaizkienak. Eta azpikontratatuta dauden arren, egoerari irtenbidea bilatu ez izana, hainbeste denporan alkatearen eta gobernu taldearen gaitasun eza adierazten dute. Hilabete bi pasatu dira azken osoko bilkuratik. Eta egoera ikusita ez zara kapaz izan bitartekaritzako hiruko batzar bat egiteko. Ikusle hutsa izan zara, ez duzu bilerarik egin langileekin. Ez zara kargutu herritarrengan izan duten eta izango duten kostu sozial, herritarrengan izan duen eta izango duen kostu sozial eta ekonomikoaz. Arduragabekeri hutsa gure ustetan, zure aldetik eta gobernu taldearen aldetik. 5. hilabetera goaz, baduzu zeu zer egiteko asmorik. Galdera, 5. hilabetera goaz. Baduzu zeu zer egiteko asmorik. Herritarrak eta langileak irrikitan daude egoera honi buelta eman eta egonkortasunera bueltatzeko. Egizuzu be, orain arte egin ez dozun alegina, Zamudio Estarron onurako da eta. Komentatzea, aurreko osoko bilkuran esan genuen moduan, badakizue zelan joan den prozedimentoa, lehenengo maiatzak 10-etik ekainak 10-era joan zala huelgea, gero ekainak 10-etik abuztuak 10 arte, eta orain iraiak 6an agertu da, publikatuta Eusko Jaurlaritzaren zerrendetan, indefinida moduen presente deuriela huelga, ez? Guk zentzu horretan badakizue empleo, trabajo eta lana eta Eusko Jaurlaritzako departamentura agindu genduela kasu hau, hainbat proposamenez, eta erantzuna jaso genuen eta martxan jarri ginen. Beti ere udalaren lehenengo hilabetetan, udalaren egoera ikusita eta Zamudioren egoera ikusita, euren arteko proposamenak egon diren heinean gu ez gara sartu, ikusten dugu egoera hau estankatu dala eta hori herriaren kaltearako dala. Eta naiz eta zuk esandako guztia jakin deizuen oindala azte bi txarto espan hau gehitu dotaz eta oraindik nago itxaroten itxordu bat ematea. Telefonoz deitu dutxiet, ez toztieko duten telefonoa, e-mail bat agindu dutxiet, eta erantzun eman doztie, ostaber erantzun dut nik ordutegia jartzen, eta ez tozt erantzunik jaso. Zike beraz, nik ustotu del gobernuak eta alkateak, herrian dagoen arazoa ikusita, martxan jarri gara, oporrak bueltan, lehenengo gauza egin duguna da, hau baloratu eta ikusi zelan dagoen, teknikariek ez berbagin eta enpresagaz berbagin jakiteko zelan dagoen, eta badinotzuet, itxaroten gauzela. Baina pauso hori emon dugula. Oindala bihazte. Luzon, greba oindala da lau hilabete hasi zen. Eta oindala 5 hilabete, lau hilabete terdi. Eta oindala 5 hilabete terdi anuntziatu zen. Osea, bien, oindala 5 hilabete terdi, hasi baino lehen hau deko kondoa zen, baina, gaurkora. Uztailean, zabatu gendu, udala ez zegoela ezer egin. Kontedozun guzti hori, gero zertan gauzatzen da. Hau da, zertan gauzatzen da.
Eusko Jaurlaritza jo dugu. Zu badakizu Eusko Jaurlaritzak alde bakarreko zerak ezin deuzela konpondu. Eusko Jaurlaritzak medietan deu alde bietako borondatea badau. Enpresak ez dugu izango borondaterik. Ez da egie ez dakitzemet, zuk esan duzun hori, ez dakitzemet proposamen egin direla. Ez da egie. Ez da egie. Zuk ez duzu berbarikin langileekaz, badakit ez duzu berbarikin. Ni bai indot, askotan. Eta badakit bakarrik egon direla proposamen bi. Izan zen bat hasi orduko, eta beste bat, ustaile inguruan, okerrako zana hastirakoa baino. Osea, ez dira egon eta ez da egia gu ez gara sartzen ze proposamenak egon dira eta euren artean konpondu behar egin zeuzel da. Ordurako, eurek bota zuten atzera egindako proposamena lehenengoa baino okerragoa zalako. Eta esan dozu, gehitu dozule, emailak gehitu dozuzela eta ez dotzuela erantzun. Uztailetik ona, hilabete 2 pasatu dira. Borondatea egon ezkero, topetan da denborea batzar bat egiteko. Eta ez da bat be egin. Hau da, honek esan gure dut, ez dala ezer egin hilebi honetan. Eta beste guzu bat zangotzut. Ia egunero konzentratzen dira hemen plazan. Langileak. Eta errez daukazu. Estilara jetxi, joan baten gara, eta esan, zu, noz bat egitiki. Horretarako borondatea behar da. Eta ez baloiak kanpora bota. Hemen baloiak kanpora bota baino ez da egiten. Esaten dozuenean, ez dala udal zerbitzu bat. Udal zerbitzu bat ez, udal langileak ez direla. Ez dira udal langileak, ez dira ez. Badira langile surrogableak. Udal zerbitzu baten langile surrogableak. Eta horrek zerbitzu guztiak udal zerbitzuak dira. Eta erantzukizuna udalarena da. Eta pliegoak ataratzen dituena udala da. Eta ordaintzen duena udala da. Eta orduen, ikusite ze eragin dekonon herrien, udala da erantzulea zerbitzu hori ez eskaintzearena. Eta orduen, bere aldetik dagoen guztie ipini behar dugu, eta dagoen guztie asko izelei edo ezebez. Eta kasu honetan izen da ezebez. Ze 5 hilabetetan ez batzartzea. Langileen ordezkariekaz hori da utzikeria. Guk komente dugu ja zein lan gure posizioa eta horregaz aurrera botako dugu.